Bueno, planetan zegoen ez, baina, bueno, ikusita filiala dela, ez dakit, esan helburu prioritario bat edo, gure helburua da azken finean lehenengo taldetik hurbil egotea, baina hurbil jokalariak ez taldea bereziki, eta bueno, horre egunero lan eginda, bai, planetan zegoen, baina esan helburu edo prioritate bat. Azken finean igoera lortu eta argi dago exigentziak gora egiten duela. Reala, Atletik, Osasuna bertan daude, Euskal Herriko talde potentak direzela, eta horrek guretzat ez dakit exigentzia handia da, eta horrek bakarrik jartzen du maila bat lehenengo taldea eta gure artean, ez? Orduan, hor bai ikusten dela ez dakit exigentzia gehiago edo. Badakigu Eibarren erronka saia dela ez, Real eta Atletiken artean gauz, hor badakigu eurek daukaten potentziala, orduan urte askotan egin den lanaren adierazle da, ez? Azken finean ez da aurtengo gauza izan, orain dela asko hasi izan Eibar lanean hemen, eta hor dago bere garrantzia eta meritoa be bai, ez? Jokalariak berak hasieratik, ez? Mila duda gehiago neuzkan, Eibarren proiektua haratago doa, ez? Bakarrik igoera abiapuntu izan da, orduen bai, helburuetariko bat zan, baina ez dakit nola esan, ez? Mahai gainean zegoen egunerokotasunean, baina nik uste dut ondo aislatu dutela jokalariak, ez? Garrantzia prozesua dela, garrantzia egunerokotasunean egiten duen lana dela, eta igoera izango zela hori, lanaren adierazle edo ez dakit zelan esan premio edo hori, ez? Ez dakit ondo hori zaila da, ez? Baina azkenean entrenamenduetan, dinamikatan, argi jarri dugu, non jarri behar dugun ikuspegia edo non jarri behar dugun fokoa, eta egunero indogulan hori, ez? Zein dan gure ez dakit propositoa edo ez dakit zelan esan, gure benetako helburua, barne helburua, talde on bat izatea, ondo entrenatzea, eta nola baiteko ez, kohesioa hor barrutik lortzea, eta gero kanpora adierazi, baina egia da lehenengo bederatzi jardunaldiak oso onak izan zirela, bereziki klasifikazioa begiratzen, baina nik uste dut benetako garaipenak barrutik zeundela eta hori izan da, ez? Gure hobekuntza edo ez dakit, nuestra mejor versión hori lortzea. Hasieran txarto, ez? Golpe oso gogorra izan zen, nola izan zen ikusita bebai, hor ez dakit nola gaiteko dudak sartu ziren, baina momentu txarrenetan taldeak hor eman zuen benetako aurrera pausu bat, lan tekniko, taktikoa eta fisikoa oso nahi izan zen, baina hor momentu horretan adierazi zuen taldeak, ez? Gestio emozionalean ere aurrera pausu bat emateko prest zeudela edo gaundela, eta niretzat hor egon da benetako aldaketa, ez? Gestio emozionalean, partidu txarrak eduki doguz, baina mailera arte borrokatu dugu, eta horrek eman digu sendotasuna, ez da. Bai, noski baietz, hor berriro sartu ziren dudak, presioa geneukan, eta hortaz alde egitea zaila da, baina hor bai erakutsi zuten gestio emozionala klabe izango zela denboraldian, entrenamenduetan lan tekniko-taktiko hori asko landu genuen, neskak egunerokotasunean horra adierazi dabe lana eta gogoak, baina bai entrenamenduak baino lehenago egiten ditugun dinamiketan hor gauzak argi geratu ziren, eta bereziki ez hor eman genduen aurrera pausu bat talde nortasuna indartzeko, eta benetan gure helburua
beste bat zela eta bakarrik lortu genezakela talde gogor bat barrutik izan da eta gero gerokoak. Genekien hori partidu klabea zala, eta mentalgi prestatu behar genuen, taktikoki ere, fizikoki, baina ideiak argi genituen, taldea gogor zetorren, ideiak aurre eukinda, eta hor bai izan zen inflexio puntu bat, partidua 3-1 irabazi genuen, gora beraza ere, ez dakiz, ez goratzen zenbat partidu falta ziren, baina oso gitxi eta beratzi puntu bentaja, eta hori benetan hasi ginen pentsaltzen edo garaileak izan alginela, eta nik uste dut horria pisu handi bat kendu gendula eta benetan ospatu gendu garaipen hori. Galdera zaila, ez? Ez dakit nola esan. Nik uste dut bereziki ikasketa ikusi duela, ez? Interpretazio aldetik taldeak izan duen aurrera pausua, eta behin eta berriz nagoena esaten gestio emozionalaren aldetik eduki duen mega sendotasuna, ez? Momentu txarrenetan beti aurrera pauso bat emateko prest, hobetzeko prest, porrotak ondo hartuz edo porrotak ikasteko erabiliz, eta futbola disfrutatu nahi duen talde bat ikusi da, ez? Azken finean testu inguru ezberdinak aurkitu doguz, baina nik uste dut atxean sartzen ziren taldeak hasieran arazo asko eman zigutela, baina testu inguru berriak ez dakit lantzen edo, nik uste dut lortu genuela hortik dagoen zailtasunari begira gure potentziala edo adieraztea, ez? Nik uste dut aurrera pauso bat ematen zuten taldeak asko sufritzen zutela eta azkar heltzen ginela gora eta hor asko izan, ez dakit zelan esan, baina hor min asko egin dugu, ez? Baina beste kasuan gehiago kostatu zaigu, normala denez. Genekien, beti pasatzen da, igora bat lortzen duzunean, normalena, bereziki kategoria hauetan, sufritzea dela, ez? Azken finean kategoria berri bat, exigentzia handia, testu inguruak guztiz aldatzen dira, eta hor eman behar dugu aurrera pausu bat, ez? Nik uste dut taldea prestatuta dagoela, taktikoki, teknikoki, fizikoki eta gestio emozional horretan, osak, ikusiko dugu zelan doan, baina, zelaian zein kanpoan lan asko daukagu aurretik, baina posik, gogoakaz, eta hori, erronka berri bat, guretzat. Aldera ona. Ez dakit, testuinguriak aldatuko dire, orduan testuinguri berriak ikusita, gure puntu fuerteak edo indartsuak direzen puntu horrek indartzea, ez? Baina bereziki sendotasuna kornerretan, faltetan, baloi gabe ere exigentzia handiago izango dugu, baloiarekin badakigu ondo hau zela, baina baloi gabe, presioan, bloke ezberdinetan ibiltzen ikasi behar dugu, eta hor dago gure erronka, baina nik uste dut prest gaudela eta gerra asko emango dugula. Oso positiboa, ez? Nire lehenengo urtea da hemen, erronka oso polita zen niretzat, aurretik momentu zailak izan ditut, eta niretzako esan dudan, ez erronka berri bat zen, eta oso polita izan da leku guztietatik, ez? Nik uste dut asko ikasi dela pertsonalki, entrenatzaile bezala, jokalariak asko erakatsi didate, eta parte hori oso positiboa, euren lana egunerokotasunean oso ona izan da orokorrean, pertsonalki eta talde kohesioaren barnean nik uste dut aurrera pausuak handiak izan direzela, eta futbolistikoki ikusi da, asko ikasi dugula, interpretazio aldetik, barkatu,
eta oso polita izan dela. Eta azkenean, helburu hori edo hor zegoen zerbait lortu dugu eta horrek beti indartzen du ideiaz.